intimistena edo ez dakit sakonagoa, ez igual azken diskoa. Eta bueno, oso, bueno, momentu hartan nola konponitu genituen abestiak eta hori, izan zen, momentu batean oso lasaia, orduan, igual diska pizka bat lasaiagoa da, baina nik uste hori, sentimentuarekin dago, eta ez dakit Jon Mari. Jon Mari. Bai, azkenean da laugarrengo lan bat, egin duguna. Hasi ginen egiten, bost abestiko maketa bat bezala, eta berez ekimen irudia hori da, ez? Hartu genuen bere irudi bat, eta lauzati eginda, lan hori azkenean burutu bezala egin duguna, ez? Eta intimista hortan, adibidez, hemen, ikusten bali magago Pello, egunon? Epa, Pello. Baina, intimista hortan lagundu asko izan dugu, berarekin lasai lokalean grabatzen eta oso, gustora ondo, beti gotegia gustora, eta beti saiatzen gazo berriak, soinu ez egit. Adibidez ez, bazaukan ampli bat aspaldiko bat, ez, eta probatzen eta itoitzen soinua dauka, eta, azkenean, lasaitasun hortan, sortutako, ez, diska hori. Eta gozatzen, imaginatzen dut, ezta? Mila esker, gozatu kontzertuaz, haien diskoa Durangoko Azokako webgunean eros daiteke, eta zuekin patxuko naiz, eta behaien disko berria aurkezten, Kimen Marrazkia. Mila esker. Bale, eskerrik asko zuei, esfortzarakin eta egiten ari zarelako, eta venga. Ikusteko harrizko itxasoraino amets berriak marrazteko zenbat laino sortu ote da izan ginen ari begira eta zenbat desio bete eta zenbat desagertu dira heldu berritik heldua zen hau egun berri bat da heldu berritik heldua zen bion hortzi mugara ibiltzeko harrizko itxasoraino gure tristura itotzeko zenbat laino sortu ote da izan ginen ari begira eta zenbat desio bete eta zenbat desagertu dira heldu gerritik heldua zen hau egun berri bat da heldu gerritik heldua zen bion hortzi mugara heldu gerritik heldua zen hau egun berri bat da heldu gerritik heldua zen bion hortzi mugara
berri bat da. Heldu gerritik heldua zen bion hortzi mugara. Heldu gerritik heldua zen hau egun berri bat da. Heldu gerritik heldua zen bion hortzi mugara. Apai, eskerrik asko etortzegatik amaiketan, barakigu oso laizzer dela. Ea soltatzen naiz pixka bat euskararekin, nahastu naiz lehen. Eta bueno, kontzertu zuei eskainita dago, eta eskerrik asko etortzegatik. Venga. Itxasoaren koloreak direla gure inguruan dagoen edertasuna baino sakonagoa. Horregatik gauean bilardia jaitsi nahi du hurbiltzera. Horregatik goizean eguzkia eskutatzen da hodeien atzean. Esnatu da, esnatu da, esnatu da, esnatu da eguzkia, baina joango da. Argitu da, argitu da, argitu da, argitu da jargia, baina joango da. Esnatu da, esnatu da, esnatu da eguzkia, baina joango da. Argitu da, argitu da, argitu da, argitu da ilargia, baina joango da, baina joango da, baina joango da. Bueno, orain abentura bat, gertatu zitzaidan gau batean, ea zer uritzen zaizuen. Gauean izan zen arrantza zure izena. Elkarukitzea hankateko galdera gertu zinela nire gainean urrutxita mundu zena zer garen izan zen zabaltzen. Gertu zinela nire gainean urrutxita mundu zena. Laule, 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 guazen, arrude, zer naizen, nor zaren, jodaz gaitezen, nor naizen, zein zaren, jodaz gaitezen.
hortatik iez. Normala aztandu ginen eta ikasi nuen gorpuz dena maitatzen. Gertu zinela nire gainean unurrutxita mundu zena zer naizen izan zaiz zalantxa. Gertu zinela nire gainean unurrutxita mundu zena lau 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 arrudiru zer naizen nor zaren jolaz gaitezen aigona nor naizen zer naizen jolaz gaitezen. 10 minutu horatzen zaizkigu, eta bagoaz, pixka bat. Bueno, 18. Besatu nuen zera, aldore bez. Oso ondo, venga, guazen! Zabalaren kalean ametzen labean denboraren urrunean nengoen bi mundua dira norberen itxas hertzean aldia barnean desberdinak direnean badira talako batean zentsua galtzean denean beldurra sartzean gauean eta zu bihotzean Jo Mari Beazai eder da maitea ondoan dagoenean oroimena da hilea utzekin nuen unean maitea we contemplate from the place where we gonna do it. See, we contemplate from the place where we gonna do it.
Sonajero de colores, a mi niña que yo traigo, badako batean, zentzua galtzean, denean, beldurra sartzean, gauean, gogoa airean, denean, eta zu bihotzean. Cry the fire, Rusa. Nahiko nuke zu oroitzea, kantau zure atzen, kutxunera uste dut, Utxikeria jakingo aldugu, norrazita bukatzen den, udazkena badoa, negua badator. Ostoiak entzutean, zuzatozkit gogora, egunak joan, amodio hilak, ez dira guzti zintzen, nahiko nukezu oroitzea. Kanta uzurea zen, kutxunena uste dut, prebetako osmarena, utxikeria jakango dugu, nonazita bukatzen den, udazkena badoa, neguan badator. Ostoiak entzutean, zuzatozkit gogora, egunak joan, amodio hilak, ez dira guzti zintzen. Ostoiak oroimenaz desagertuz badoa, gaur duan hilko dira nire amodio hilak, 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 no te olvido amor. Bueno, zer du, gustora? Gustora? Ez du entzuten. Gustora? Bueno, amaikak dira, ematen ari gara dana, eta zuk ere bai. Bueno, momentu honetan eszenatoki honen gainean baldimanago, lagun baten eskerrak da, ez? Orduan, dedikatzen diogu Inigori, eta eskerrik asko da gino bat erantzako, eta omenaldi txiki bat orain egin dezakegulako. Venga, agur. Berriro sentitzen zaitut antuan nahasia, nora ezean zabiltza antuan nahasia, gizarte honetan inok, zote dao hartzen, benetan
oinarrizkoa dela ez dela ikusten. Bideoken kultura honetan jendeak ez du irteteko beharrik. Sarean daude konektaturik interneten bidez psikiatra bizitatzen. Berriro sentitzen zaitut kantuan nahasia, nora ezean zabiltza kantuan nahasia, gizarte honetan inor zutela hartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Tabernak utzi, kaleak utzi, jendeak ez du irteteko beharrik. Zarean daude konektaturik internetin psikiatra bizitatzen. Berriro sentitzen zaitut kantuan nahasia, nora ezean zabiltza kantuan nahasia. Gizarte honetan inor zutela hartzen, benetan oinarrizkoa dela ez dela ikusten. Benetan oinarrizkoa dela ez dela ikusten. Besoetan zegoena ostu da bihotzean zegoena. Zareak trabatu du denak behan naiz marea egotzen denean.
fire, wrist on fire. Hey, dime chiqui, ¿dónde vas? Cuidado, really that's a mother. Sé que jamás podría olvidar tu rostro cansado, tristemente tatuado. Do you like to dance with me, the morning? Rock, sabe eso. Do you like to drink with me, the morning? Rock, sabe eso. Si es mejor vivir en la tristeza, ey, ¿por qué no dejas de llorar? Sonríe, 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 la luna quiere verte bailar. Bríndame un momento, quizá te pueda amar. Do you like to drink with me, the morning? Rock, sabe eso. Do you like to drink with me, the morning? Rock, sabe eso. What's it? Bueno, kalkulatu du eski, nahi bat zu beste abesti bat egingo dugu, 4 minutu dakagu. Agur, eskerrik asko benetan. Izpilu garden eta euskorrak bailira, itxasontzen moduan, munduak deskubritzen diren uretan. Basta oiala zabaltzeko, behatzekin jolasteko, bazua zararen pare. Basta oiala zabaltzeko, itxeko sentitzeko, bazua zararen pare. Behatzak behatzaren, izpilu garden eta euskorrak bailira, itxasontzen modura, mundua deskubritzen diren uretan. Baina nondik hasi nondik, lehen aldiz azken aldiz, mapa bat eduki gabe, zure uretan galdurik, eta lurrik ezeru, aizea daukatu ale.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, eta pentsatzeut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, Euskal Kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada da. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu
kontzeptu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz? Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza.
Egunon, ongi etorriak Ahotseneara, mila esker, tortzeagatik. Baita streaming bidez etxean ikusten ari zareten hogei, mila esker. Oraingoan, Fufu talde irundarra daukagu. Haiek duela urte terdi hasi zian gutxi gora bera musika egiten elkarrekin, Aritz eta Xavier anaiak. Eta bueno, konta eguzue zer da eskuartean duzuen disko berri hau? Ze topatu ezakegu disko honetan? Bueno, da aurkezpen moduan prestatu dugun diskoa, lau kantu bildu ditugu, pixkate taldearen esentzia edo batzen dutena edo, eta lan xume bat, baina hortxe dago. Zue grabatu zute lokalean, nolakoa izan da grabaketa prozesu hori, eta kantak sortzearen prozesu hau? Kantak sortzen hasi ginen taldea formatzen juntzen enean, eta grabatzeko pausen man genunean, nola jurek hau egin dugun dena, prozesu hortan asko ikasi dugu, aukera izan dugu erritmoa guk markatzeko ere, eta batez nik remarkatuko nukena da, hori asko ikasi dugula prozesu hontan, eta aurrera bazela. Zoragarri, mila esker, hemen egoteagatik, eta gozatu kontzertuaz. Honetan berea, neska eta mutilak, piztia eta zomorroak. Eguerdion. Bai, eta izan ongi etorria. Likizkeriaz beteriko ikuskizun honetara. Ikuskizun honetan. Ikuskizun guztietan bezala. Zapalduak eta zapaltzaileak daude. Baina nor da zapaltzailea? Eta nor zapaldua? Hauta ezazue. Erroaren zer aldetan jokatu nahi duzue. Goza ezazue ikuskizunarekin.
Eskerrik asko.
zortzi, berrogeita hamaseian, kartzela, urrezko barrabilan. diskoan ez zait baketarik erortzen. Eskerrik asko bukatzen goaz. Eskerrik asko. Beraz, eskerrak eman Hotxenako lantaldeari, hemen teknikari bezala dabiltzan langile guzti ere bai, zuei etortzeagatik.
Eta norbait streaming bidez ikusten ari bada, kaixo aita. Eskerrik asko. ilun batetan. Un golpe, metalezko eguna.
doako tortura. Baina garesti. Bizti zandakoa Ztiaren mente Berdea zer den Salgai antzua Saiakeran kerren Txantxamakurra Eskerrik asko. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez
irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala
etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran
erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela. Gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia.
Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entzate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen.
hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Así que etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera, zorra gora, kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten. Eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Atxaldeon, eguerdion, barkatu, eta ongi etorriak, ahotseneara, oraingoan holtza gainean prest, Basabi taldea, haien Kronos diskoa aurkezten, ia gustok hau zuen, gozatu eta mila esker gaur hemen gurekin egoteagatikan.
Kaixo. Bai, ondo? Bai. Kaixo, basabi gara, eta etorri gara gure lehenengo diska aurkeztera, Kronos. Eta, bueno, oso posik gaude hemen egoteaz, eta eskerrik asko, Durangoko azokari, hotzeneari, eta zuei etortzeagatik, eskerrik asko.
Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunea
helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia.
Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hoxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Eta inoiz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran
erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, Eguerdi hon denoi, eta mila esker, Hautseneara gerturatzeagatikan, etxetikan ere ikusten ari zareten hoi mila esker. Hemen holtza gainean Adar taldea, Bermiokoak. Bermiotik, haien disko berria aurkezten, Sugarra izena duena, zer entzun daiteke zuen disko honetan? Zuek guzuien plataforma guztizetan, alzui entzun, bai Spotify, gure basoien bebai Durangoko azokako dendan alzui erosi, osea, beste barik.
Hoi da, diskoa erosi, Durango azokako dendan, eta zuek gozatu, eta zuek ere, mila esker. baina sumizu izan gabe burua galdu azke sentiban naiz ularrak moztu baina sumizu izan gabe egoa galdu aurrerako iba naiz, mina moztu, baina sumizu izan gabe, harima galdu, desberdina ba naiz, beti baztertu, eta ardiak beti be. It's
Angel guztien artean noiz behinka izarren bat agertzen da da ez da ameskeri hutsa entzun zainko berri bat jaio da entzun santuen emisioa zoramen kolektiboan Itzua gitari inzendatua eskerrik asko. Bueno, espero disfruteten egoti edanok, bai hemen, plateruenan, eskerrik asko etortiarren, eta zuen etxietan disfruteten zauziendan hori, eskerrik asko kulturie sustatutiarren, apoiatiarren honetan momentu txarratan, eta bueno, eskerrik asko, zuen gaz, ez da galdu ezer. Bidai berri baten hasiera bat urrundan lekuet nire buruen ez da erreza zuta zaldentzie bihotza eman da egazirte die bueltan nauenien bakorda zaitzez berriro nauela zeugaz hemen da ez da galdu ezer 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 Bakur berri baten bihotz hauzi bat bueltan nauenien bakorda zaitzez berriro nauela zeugaz hemen da ez da galdu ezer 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 ez da galdu ezer
etorkizun beltza. Paradisu ontako baztertuenak, kanpoko horio jana, baino ez da. Kolpekako nidarte, kolpekak abatu arte, nere harima purtu arte, indartuz berpiztu nahi zen. Kolpekako nidarte, kolpekak abatu arte, nere harima purtu arte, indartuz berpiztu nahi zen, ziur egon. Eskerrik asko! Bueno, gustora sauzie gu bai, eskerrik asko bihotzez, azken abestiz ezoku, badakizuie gure basuien, ikusiko gara aurreko kontzertutan, erosi gure diskue, entzun plataformatan, eta geu disfrute moduen disko hau itzen. Eskerrik asko bihotzez. Metro karratu honen babes
harri guztien kontrabidean. Duintasun albo batera utzi gabe, zulo honetan kutsaun eta jabe. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun.
eta pandemiak harrapatu dau regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka, gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke, inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala
etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera, zorra gora, kurbarea gotuz doala baino ez dugu entzuten. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entzate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publikaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guztietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera eta kontrako. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada, taupada, taupada. Epe motzean virtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen.
hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartsu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon.
Aurten, pandemiaren poderioz eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Así que etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Arratsalde on hori eskerrik asko Plateruenera gerturatzeagatik, arratsalde on etxetik streaming bidez jarraitzen izaten guztioi ere, eta eskerrik asko Durangoko azokarekin bat egiteagatik. Eta bueno, Ahotseneako kontzertuei jarraipena emateko, Armindaritzetik datorren hurrengo musikari hau agurtu nahi dugu. Arratsalde on Agustin Alkat. Arratsalde on guztieri. Zer moduz bidea? Ongi. Ongi? Bai. Ados. Bueno, Hutsaren atxa diskoa aurkeztera zatoz, ezta? Ze gordetzen du 3. diskonek? Uste dut 8 kantu gordetzen dituela estilo askokoak eta alaxe, 8 kantu berri, besterik ez. Ados, salseatu dezatela, ez? Sartu daitezela dendara eta alba dute erosi dezatela, ezta? Bai, hori eta bera, autoekoizpena da gainera, beraz lagunduko gaitu urrengo disko batea egiteko. Hori. Norekin etorri zara gaur? Betiko lagunekin, Julian Labat gitarran, Pierre Zangla baterian, Sam Bidegain ez du hemen gaur, baina pentsamendu berezi bat badu erarentzat, eta alaxe. Ados, gozatu zazuela, eskerrik asko. Mil esker.
Arratsalde on guztieri. Plazer bada guretzat hemen izaitea, urte bat ez garela aritu. Uste dut gure azken kontzertua urtarrilean izango zela edo. Beraz, oso pozik gira hemen izaitea, mila esker. Mundua aldrebes. Norbait eseri da mundu bazterrean, lurra irauli naiz segundu bakar batean, mundu aldrebes. Hau ez bagenu mundu aldrebes, jarriko banu ikuski argia leioen artean, miladen irria idatzarri nahi nauenean, mundu aldrebes. Untan ez banitz mundu aldrebes, izango ez balitz egur puska baten, barneko soinua arrapan ezaken, airean dagon doinua, mundu aldrebes. Untan ez banitz mundu aldrebes, izango balitz. Eguna itzali da, lehertu ezinik, gauak eman ditu milioi bat izar doainik, mundu aldrebes. Izango ez balitz mundu aldrebes, izango balitz mundu aldrebes. Hau ez bagenu mundu aldrebes, jarriko banu. Mila esker hainiz. Utzi aske izaiten. Utzi aske izaiten zeure buruari, erantzen idala behin horroita raziz, 40 minutuen horratzak josiz, zenbatekin daiteken denbora gutxi. Nola alda daitezken igarrak iriz, zergatzen altzen uken minuta erdiz, berantegi baino lehen pentsatu berriz, zer egin genezaken milioi bat aldiz. Urrutiko portuak gure zai daude, eremu askatuak nunbait ditaizke, iraturik eskuak joan gintezke, ibaraiz eizoztuak unkitu arte. Bide beldurgarriak segititzagun, urondasun guztiak utzirik urrun, argitzen du iguzkiak egunez egun, aire freskagarria hor dira entzun.
zitzaidan egien taren, faltsuen erresuman ezin da gorde, dena dago itxura lotzaren orde. Esker. Ez zuen inoiz ikusi itxasoan olaturik. Ez zitzaion hain itxusi argazkitan ikusirik. Baina nora iriz dabil, baina nora iriz dabil, hainbeste zion idatzi, gaueko oden txikitan. Hemezortzi, hemeretzi, banak izan bat urtetan. Baina nora iriz dabil, baina nora iriz dabil, gauza oro aldatzen da, aldi oro pasatzen da gero. Hainbeste nigar ekinik, ez ziola barkatuko. Hainbeste min sufriturik, ez zen berriz atxatuko. Baina nora iriz dabil, baina nora iriz dabil, gauza oro aldatzen da, aldi oro pasatzen da gero. Ta gaua deino mundu untan ara dago, argitze hartago. Mil esker hainitz. Urrengo kantoa ditzena Hutsaren atxa, eta diskoari eman dion, izena eman dion kantoa da. Larazken koloretan dantzan, ostosi meldu artean. Ni garrak iturri zoroan, xuri zirenean.
entzun du gauaren atzean argia ikusi du taruntz joan nahi du. Joan gaiten hortarik berandu bai nolen ez gaiten oraindik bea egon hemen lehengo egun gozoak itzulikoak diren ilunpe unetan doinu bat entzun du gauaren atzean argia ikusi du taruntz joan nahi du. Bizka hainit. Egeitza. Tasunaren pare barre guztien artean erre larre haundiegietan zare gare hainitzen itzada ere itzen eragina garrasitamina ulertu ezina haintxamina betiko eliza sorginen eiza lagunen geriza
Erotasunaren barne une, itogarrien engune. Xume, alaba edota seme, ume, haundien artean erne. Zandu estetika, jendarten etika, gezurra errepika, merkera bizitza, merkea goitza, deusik ez baitza, errepitza. Erreitza. Erotasunaren barne une, itogarrien engune. Neska gainitz. Ezinaren izena. Ezinaren izenean, ate guztiak lehertu, kasikitzen zarenean, betirakotz desagertu. Darikuru. Arbola zala ziratu, barne arte sartu, lentzen nuen amaitzatu, betirakotz gorrotatu. Darikuru. Neska gainitz. Behesik egituko dugu. Esku eta lumek.
zer esan gehiago. Mila eta mila aukeren Bila eta bila geunden Egunak urren ez urren Baina aurrean urririk zen Iritzi guztien batxan Lepo gaineko saltzan Zenbait beste askoren gizan Sistema hontan airoz dantzan Gure eskuetan umek Arizpaan aitan umek Den hauien gain nahi zuten Gezur da beldur artean Zure ta lurpadean Dena rosten den unetan Dena dugu atzekotan Gure eskuetan lumek Arizpaan aitan Ausartu nahi ez zuten Zer egin daukaguten Esker hainitz. Demora fitu pasatzen da, oraindik 6 minuta gelditzen zaizkigu, beraz ez nahiz luzatuko hizketan. Azken diskotik ez dugu beste kanturik eginen gaurkotz, eta horrengo kantua ditzen da Goizamina, bigarren diskotik, aizen meneko diskotik ateratutako kantu bat. Goizamina iratzarri Egun berri baten Argiera bebatari Bihurtzeko tantzen Epeltasunak dusarri Hain luze irauten Bizitzaren altxagarri Gutxi hauek beden Tagu Goizamina egun berri Euritxu batean Arantzak dira eseri Gerezi artean Goizamina ustezkoa
bala gogoa, goizilar kolorezkoa, hasi da zirkoa. Eta hemen utzi dizkiguten apur hauek baliatzen. Unibertso zabal izugarri honen, apurtxo hauek defendatzen. Esker hainitz, bukatzera goaz. Julien Labat gitarran eta Pierre Sangla baterian. Esker hainitz, pasa bat izan da. Kale kantoiean gordeta, heroina sartu nahirik, biegun gabe gonik eta zainetan atxeman ezinik, familiagunta guztiak, kanpo jarri ditu guztiak, nora doatzi egun ez diak, zoriontasunen esia, sabeleko minez, sufritzen dabil, gauetan egunen, sufritzen beti. Bat urte dituela, kanpoan darama bizia, aita kanpo ezarri zuela, zaku aldatuen guztia.
hori. Ukatu egin du besoa, xerto azkenean txarturi, sufrimena hilazten gozoa. Ametsaren bide, lasaitzen da bi, ilusio bete, lasaitzen beti. Ametsaren bide, lasaitzen da bi, ilusio bete, lasaitzen beti. Mila esker hainitz, goxarte. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da?
Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria.
Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu
kontzertu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu? Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezake dela, besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea, eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza.
Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen olako egoera bat biziko genunik. No, es que sí, claro.
Hemen jaitsi aldozu, ez. Pianoa. Koldoka hotxa probatu behar dago, Sanpe, eta melodika ere bai. Bueno, melodika. Bai. Klinesik ez dut iko. Miquel, acércame el piano un poco otra vez. Y Coldo. Arratzaldeon. Badago? Bueno, arratsaldeon hemen zaudeten hoi, arratsaldeon streaming bidez ikusten ari zareten hoi, Plateruenan gaude eta Hotxenean gaude eta hemen gaude Izurden lekua aurkeztera etorri dira, Mikel Urdangarin eta bueno, ongi lagundua eta ikusten duzuenez eta Izurden lekua Mikel 11 kantuz osatu duzu diskoa eta entzun dugunez dolutik sortua argi bila edo espero dugu behintzat. Bueno, bai, dolutik ez aukeratuta, baizik eta hoxe bizitzen aholako, eta doluari berari, izenari berari bere partik eta gogorrenak enduta, dolua badauka alde polit bat, alde bakarra eta errepikazeina, eta hortik kantatu diote Samari, bakarrik beste gauza askori, disko baten kabitulik egizenak. Alde biak ikusiko ditugu gaur, eta bakizue Durangoko Azokako webgunean daukazuela salgai, besteak beste, eta oin zuen txanda, gozatu. Eskerrik asko. Esker.
Lagun honen kompania maitaleza beroa urrulotzen da geroa gabardien urria ezagun dote erigotza enaz lotxaren azbelu zukera kutsi eta segur hilezkorren bihotza Betor kantua lurrera lubaki zarran bakera garrasi silean artera mina unidea etea horitik izkar giraino Asitazken pausuraino fuerte kantatuko dautzu zuk ondo entzun dagizu horitik bizkar giraino mozuz mozulainoz laino Kantatuko dautzut fuerte zuk entzun dagizu maite
Mila esker. Nekea bilakatu da izu, geroz eta urrunago naukazu, eman atxedan bihotzari, arna zartzen utzi dazu, nire ura pasatuko dizu, azken tantaraino edan zazu, lehioak irekita dira, hemen itxarongo zaitu. Enaiz urrundu gertu naukazu, etxiak egin zaitu zauritu, bihotzak ez du atxetanik, arnasak zu behar zaitu, indarrak berriz itzuli arte, nire ondora magaldu zaite, ez zaitut bakarrik utziko, ni gazerratu zara gazte. Bueno. Zeikin dago, ezta? Zaila da. Egoera zaila da. Eta disimulatzen ona bagar ere, aktore ona bagar ere kostatzen da. Arrutze samarra atera jaku. Aurten azoka eta urtea bera ere, baina alik eta onduen disimulatzen saiatuko gara.
zuen aurrean are gehiago. Hauze da beste oroitzapen ez beteta dago diskoa eta barkatu. Hau da Jon Lopategi maizu, bersolaritza maizu izan dakoari eginiko bersoak. Danok gordetzen dugu zoze, azalaren azpian, batzutan. Erakusteko mukoa dana, ez da zutan gordetzeko mukoa, eta, bueno, hauze da azalaren azpian. Sasoiaretan oiko genduan zorrontzati Durangora, oina jarrita puntu erantzun bigarren kilometrora, mugarrapeko arrobi hartatik doinuzaren altzora, amakariño zoroitzen eban, beinari esan da kolora, jakizu miren zure semea bersolari izango da. Bersotan dakart gorderik zana, lehengo aitortza isila, harriko eskorra zein harritzarra, harri baltzari zurbila. Txarrik ez baitzan alegin duzan, balekoa izan zebila, eta kementxu ebilelarik, harri bitxiaren bila, gurari bete gurdi hartatik, jeitsi izan gure mutila. Berben joskeran eurgarri balitz, harri bat orman sartua, ez zurretara llegatzen zan, hau txarrak alatua, antzinateko tardarizoa, sustraietara lotua, oraindik nazen erabe honek, isilpean maitatua, maizu zaharrak entzundagian, goratu nahi tau kantua. Txiki behazirena, jende honaren izena, oraindik ez da huts bilakatu, amari esan dako dena. Osten kantatu guran euskizu, eskerroni peroen, ebegiak ikusien, neurek ezin ebena, nazalazpian bersolarian intzena, oraindik negan bizirik dago, zure berbak ekarrena, kantariaren nazalazpian bersolaria bazena, zure begiek ikusien, orain eurek takustena, kantariaren nazalazpian bersolaria nazena.
hasi orduko bagoaz, eta gainera berandu gabiz. Hau zan Izurden lekuaren zertzela batzuk pixkat istripuzkoak. Baina, plazerra izan da, ospatzen du edozein aukera kantatzeko eta jendar gure lan erakusteko, ezta? Aurten azoka ezberdina da, datorren urtekoa, seguruenik. Lehengoan antzeko izango da, pentsate honik, espero baietz. Eta hoxe, Izurden lekuarekin itxiko zaitxu edo. Diskoari izena mototzen kantuarekin. Hoxe da lekua Izurdenak geuk, geronek galdu genduna zelan bait, asko ez esatearren, maiatza parte hortan, martxoa pila maiatza hortan, eta ondino guztiz topatu, errekuperatu barik gabiltzana. Izurde, goreinak, basurdek eta horrek erakutsi euskuen bidea. 2020ko maiatzean gure uretan, haien uretan urratu zuten azal berdea iratzarri zen itxas barea. Azaldu ziren gure aurretik bizi zirena, ez jakitun ziren gu harriduraz behak inena. Haiek segiten oiko zuten eran, kileak urrazpia tabelak aidean. Oiko zuten eran, naiz guk esiakir, zarauzko badia, ondarrun atxaspir. Zaldu ziren, oin milaka urte bezala, azaltzen zirena. Ez jakitu ziren, ez zer ez zekiten putaz. Sargia bailiran, horra zaldu ziren Izurdea. Biotzoneko pirata, taien mendetako altxoro gordeak.
Eskerrik asko, Rafa, Nika, Ander, Jon, Koldo, ziron partez. Mila esker. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoiz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala,
zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina ber jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera, zorra gora, kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hoxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau,
regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka, gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala
etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatu baloratu A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hoxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Arratsaldeon guztioi, Plateruenera etortzeko zortea izan duzuen hoi, eta baita streaming bidez jarraitzen gaituzuen hoi ere, hemen jarraitzen dugu, Durangoko azokan, ahotsenean, eta oraingoan 1000 modu taldeko kideak etorri zaizkigu, Oñatitik, eta beren lan berria aurkeztera datoz, absurdoaren paradisua, okerrez banaiz. Eta, bueno, egoera ari gara ez, ze zaila dagon, eta ze gauza txarrak berehala ateratzen zaizkigu, baina itxialdiak ere izanen zituen alde honak, eta horietako bat da, hortik ere sortu direla kantuak, kasu honetan, ez da? Eta zuen kasua hori da, ez? Horra aurkitu zenuten argiuneren bat itxialdi hortan. Beti dau argizpi bat, ez? Gauza denetan. Eta gure hasierako ideia zen diskaia ekainan kaleratzea, etzan momentua, baina bai aprotxatu kanta gehiago egiteko eta momentuz behintzat igual EP bat zatara eta gero gerokuak. Baina bai behintzaneko guzta oparo egin dugu eta bai. Bueno, orain tokatzen da, ez, holtzara igo eta uzta hori zabaltzea eta konpartitzea guztiekin, eta, bueno, hoxe, zuek bakizue Durangoko azoka webgune hortan daukazuela salgai, eta gozatu eta ospatu. Eskerrik asko.
Itxutu egiten naiz Atzera begiratzian Zerbait izan nahi horretan Hainbat bide burutu
Neska begiak irekitzeko beldur naiz. Zergatik ikus zaitzake bakarrik. Zergatik ezurrezko ametxetatik. Zergatik ikus zaitzake bakarrik. Ezurrezko ametxetatik. Maili. Gabon Durango. Ze moduz, garai zailak hemen egoteko bebai. Eta diska bat ateratzeko bebai, Baina, bueno, tira. Erabaki ben kaleratzia. Eta aurrera matia, kultura be ezin jau gelditu. Eta hemen gauz, plazer bat, hemen egotia, gainalako leku baten. Ohore bat, eta espero dut asko gozatzea.
Eskerrik asko. Badauz kanta batzuk, zentzua segunetan nondik entzuten dituzun, ziero aldatzen dela. Hau da kasua. Zugabe izan, berez adikzioi buruzko kanta bada, baina amodiozko kanta bat izan leke. Toxikoa, akaso, baina izan leke. Bakoitzak bere ganatu egiten dau kantak. Gauero izaran artian, zutaz blai ilusio utxaletan. Beldur barik ametzetan azken, norazean gabizu gabean. Nabiltzu gabe zure garri nahi, kontrasanez beteta, egaldi askea zena orain kartzelara. Burua goztez galduta, Eskerrik asko. Maili gurekin da berriz be. Hau da ondasun guztia. Egora saietan Joseba Zerrinaindiak idatzi zuen olerki hau eta oso aproposa emuten daudala olako egora batendako.
Hau da ene aulkia, hau da ene ohe, hau da ene ondasun guztia. Bakar daude eta isiltasuna, hau da ene jabego, bakar bakarra. Jostorratzer doildu aldian, leiori gabeko begirada bat, zafrada garraz bat bihotzian eta hauxe da nik dudan dendena. Bukatzeko ordua da, Isa, azkenengo kantuako horrian. Eta absurdoaren paradisua dauka izena, nahiko gora absurdua dan, hau. Esan dakoa hore bat, eskerrik asko benetan etortzearren, eskerrik asko be etxetik zauzinen dako ere, placer bat izan da guretako hemen egotia, hau da gure lehen kontzertua elektrikoan, eta, bueno, inoiz ez geben espero olako leku mitiko baten egitea, olako baldintzetan egitea. Beraz, benetan, eskerrik asko, espero dute gehiago elkarri ikustia,
eta kultura jarraitu zela seguru dalako. Eskerrik asko. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu.
dakite surrealista errango nuke, inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza.
Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez,
gerti, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen daen moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada.
epe motzean virtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran
erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean aktualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza.
Orain entzuten da, Bai, barkatu. orain bai. Bai, ondo, aldan moduen. Gogoarekin urtea amaitzeko eta guztionekin ere amaitzeko eta tranquil zerbezak hartzeko tabernetan eta kontzertuetan. Bai, uste Egoteko. hori konpartitua dela, bai, oso ondo. Bueno, Rueda izeneko diskoarekin zatoz, aurrekoan, hiri kristalezkoan produkzioaren ardura eman zenion Jon Agirrezabalagari, eta oraingoan ere bai, ez dakite lan egiteko modua ere berdina izan den, edo beste bide batzuk topatzen ibili zareten? Bueno, nahiko antzeko, naizta diskoa guztiz sonoritate aldetik ezberdina izan dan, oso biluzia, ahotsa, gitarra eta elektronika, eta, bueno, tarte hau, pandemia tarte honek eman digu ere aukera, pixkat patxadaz aurreprodukzioa egiteko, eta, bueno, aspalditik banda barik egiten ez dudan, bueno, aspalditik ez inoiz ez dut disko alakororik egin, eta experimentatzen, eta, bueno, gogotxo, ia zer datorren. Eta gaur zurekin, nor dator? Jaime Nieto, hementxe neure bandako kidea, One Man Band ere, bueno, Two Man Band. Musikari ederra baita ere. Eta bera arduratuko da pixkat elektronikaz eta... Oso ondo ba, gozatu zazuela. Eskerrik asko. Bai, esker. Basoan bilduta baleude urkitasun artean Iardetxi nahiko nituzken galdera guztiak Gauaren epelean emozioen kapamea gorpuztasun aldakorra naiz hortatzeri batetan kristal hautsiak agertzen dira eguna sendatu sentitu aldera ematu bitartean rakuta ukendu artean agertzen dira kristal hautsiak zagertzen dira narrazio biluzitan kristal zatiak mendas estaliak ninfa baten berba usaintxuak bailira arandresa libre
Hauxe da Inigo Astizek idatzitakoa, lehen Elena Olabek idatzitako testu bat kantatu dut. Eta hemen foto zaharrak. Ondo Igor. Foto zaharrak begiratzen, guztiok gaude, denok gazte. Jadastu dugun zerbait, horari gara ospatzen. Iñakiren etxean da ikurriñak dagai bandera maiten genuena oiarez apaintzen estaltzen. Dena irabazi nahian, denen alde da orain. Hemen jarraitzen dugu, apur bat galduta, denen pare. Foto zaharrak begiratzen, gure orduko zoriona. Zure bihurtzak oraindik orbaindu gaberik hor gaude. Mi esker. Jokusairen olatua. Marea izugarri jaitsi da, jokusairen olatua. Datorrelako
bat datorrela, eta ies egin behar dela. Albora begira gabiltza, ala bizi gara aspaldian, olatupean bezala. Joku zairen olatuaren zain, joku zairen olatuaren zain. Ez dakigu urrunala, jaimutil datorren, urkatena lauzikina den, eta bertan izatzen gara, odeietzari begira, joku zairen olatuaren zain. Airea purgatu indultzara, txiki bat kaio egara, gaina ukitzea. Nahikoa izango da, olatua lertzeko, arteka gauden joku zairen olatuaren zain. Joku zairen olatuaren zain. Hondatuko dira patelak, portu osteko arresiak, datxera bideak, eta ibarretik gora sartuko da urakuno, joku zairen olatuaren zain. Leihoetatik sartuko zaigu moldea ontziak, teilatuetan
Hau da, testu bat profetikoa dena. 2017an idatzia uste dut, edo publikatu da behintzat. Neguko langileak du izena poemak Josu Goikoetxeak idatzita, eta hortze aipatzen dau, ezelan langileak eta martxoan gelditu egiten diren. Aurten bezala. Martxoa da jada, neguko langileok, ezin sinetsita, gaude. Esku aurrei begiratzen diegu, fabriketan, bulegoetan, sukaldetan, martxoa da beraz, neguko behar inok, erantzien ditugu, buzoak, betaurrekoak mantalak, kaskoak katioskak, katioskak gonak, eta etena egin dugu, mimosak, horitzen diren bitartean, mimosak, horitzen diren bitartean, Hauxe kantu zahar bat da. Hasi nintzen, disko hau prestatzen, kantu zaharrak moldatzen, eta
gelditu dan bakarra azkenean hause, biderdian. Biderdian biluzik nao, ortozik nabil asfaltuan gainetik, atsegina egiten zait. Lurra sentitzearen sentsazio hori, autoak karpotik doaz, begiratzen didat euren zuzentasunetik, harritu egiten dira. Bar eta eskua altzatzen dudanean, autoestopa egiten dietan boko zuaitzeri, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustoratuko nindutela, eurenean lekua izanez gero, izanez gero. Izanez gero. Ezberdintasuna handia, kafea eta esnearen artekoa, agian hori izango da. Kafesnea ingoxoa izatearen arrazoia, autoestopa egiten dietan boko zuaitzeri, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustoratuko nindutela, eurenean lekua izanez gero. Autoestopa egiten dietan boko zuaitzeri, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustoratuko nindutela, eurenean lekua izanez gero, izanez gero. Izanez gero. Bueno, eta badoa azkena, zerua bakarrik da egingo dugu. Beste barik, mila esker etorteagatik eta eutxi, itxi falta. Hurrengo arte.
egiten dut odeien zenbaketa asunak uzten ditut etxera bueltan zerua bakarrika berdina benetan boztuta egiten dut odeien zenbaketa asunak uzten ditut etxera puertan ilobia baten gainean barreka zerua bakarrika berdina benetan boztuta egiten dut odeien zenbaketa asunak uzten ditut etxera puertan ilobia arroz baten gainean barreka Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da.
baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoiz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza
gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera, zorra gora, kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Ahotseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko kezetxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gora bera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Bueno, hementxe goiz, Durangoko azoka berezia ospatzen, eta Ahotseneako gaurko azkenengo gonbidatuak Gatibu dira, arratsalde on danori. Ze moduz? Ondo? Bueno, irakurri dugu 20. urteurreneko ospakizunak eta ospatzen zen biziela, eta hori bertan bera lagabiar izan dozue, baina bueno, zeu ona ekarri badau, bada disko barri bat prestatu dozuela, zer dakazue kontatzeko hainbeste urte eta gero? Handik. Badao, ze kontau? Bueno, ze kontau beti goten da, ez? Uniko esaten da gatsa musikatu diki hori, ez? Baina, badeko guzti gauzak esateko eta beti gongo da esateko. Da gaztiek ganera geixo, arrozek geixo diki, gauze handizabak esateko barretz. Oso ondo, bueno, ez dutzuet denbora geixo lapurtuko, ondo pasau, eta, bueno, etxian zauzienak eta hemen zauzienape, jakin daizuela, bixar goizeko 11etan, hementxe gongo gara berriro be. Gozatu. Musika dabil balkoietan, musikariak gezurretan, politikoak gezurretan. Lanien honenak izen biger, baina beste lan bat topeu bier, kontzerturik ez dau bizer. Kulturak ez da garrantzitsue, albistegien azken minutuen, ogiz eta zirkue. Bizi osoak ikusita ikasten, ordainien ogi birrinek hartzen, rock'n'rollak ez du ematen. Baina, guk segitzen dugu geurien, Ibaina gaziontan igeri egiten, ezeri heldu ezinik goaz. Zurrumbilo bakero baten bagaitu, musikak salbatuko gaitu. Ibaina gaziontan igeri egiten, ezeri heldu ezinik goaz. Nokatarako gaitu ben itxaroten, musikak salbatuko gaitu. Berriz kanpotik datozenak zeonak, etxekoak beti bigarrenak, ete benglesez urrenak. Isildu ezin gaitu egin, naiz eta egin mila legin, bedar txarra zin leikein. Garraitu edo gezalantzan, geuzek hobetzeko esperantzan, segitzen dugu euritan dantzan. Eta guk segitzen dugu geurien, Ibaina ziontan igeri egiten, ezeri heldu ezinik goaz. Zurrumbilo bakero baten bagaitu, musikak salbatuko gaitu.
zertan zuri, zertan beltz, argitzen ez dau errez. Segi desatela kantuen, gure txorizek buruen, guk jarraitzen dugu geurien. Ibaina ziontan igeri egiten, ezeri heldu ezinik. Goaz, da zurrumbilo bakero baten bagaitu, musikak salbatuko gaitu. Berriz, berriz, Eskerrik asko dan hori. Hemen zauzinari eta ez ziren zauzinari. Eta eutzi, zau, lastera daltuko da. Zabaldu indire, eguzki berri bet kalien, gubarik hemen ez dau ezer, jarri gaitez martxan, hasi zaitez dantzan, eta gemon, bizi zeri egurre gemon, bizitza ezer, beldur da lotzak bakarri, rock and roll hau entzuten badozu, bizirizagozu, da bizien biozu, eta hemon, bizizeri egurre hemon, eurrera beitu eta hemon, bizizeri egurre hemon.
tabakoa eta tragoa eta falta motan dugu, ambiente txue, Bueno, baina plazera da, ez dakizue. Artistentzako, musikoentzako, eta orokorren artiste guztientzako txalo bat hartzea, sardan. Eskerrik asko, zeuenak gaitik. Baten moduen ipingen naz, zer deko zu. Zure bienoaz, gaueko ordenadetan, nuzago zu. Zure atzetik nabil, Tximinoak endu nahirik, behar dudan dosi horiek harri. Uda berrize zure lurrine, itxasoa begira dien, zer gaikik dekot hauen gantxie. Zure bien baten moduen ipingen naz, zer deko zu.
Bueno, hurrengo kantue gure lagun bigaz lankidetzan ingendun, bat da Kirmen Uribe, metik agur bat, Kirmen, Nueva Yorken egongo zara. Eta beste bada Inote Lorrieta, haupa Inaut, zauzen lekuen zauzela. Eskerrik asko guaz kolaboretia gaitxik kantu ederra boitzen. Sentitzen dodaz, kilimak Espainetan barrena zure, aixie datorren nien. Zagoz, kaleko musikan, herrizetako jaitzen marmarrean, eta tabernen azken ordutan. Zara, ama batek umeari, emoten deutzon lehen hitz gozoa, estia bizia, atzaitzen gaituena. Da Osagonta bilen lorea zara, nire begizetako dizdira zira, bizitzaren kolorea. Zuta zarro kantuetan, edo zugaitik borrokan, zer nintzek ez zubarik, nahi do, zurekin bizi. Nire pentsamentu ben soinekoa zara, isiltasunen jabie. Beitu, lainoen artien agertzen da neguzki gizpi bat zara, batzi artian lorea. Zara, olatuek arroketan, sortzen daben soinua, doinua, kesua, itxaskizonen kantua. Danik egin dut erabaki, zure bidai lagun izan beti, eguzki eta gilargi. Nik ez dut pentsatu nahi, nigaz ez zaitu dala, nire barre, nire nega. Nahi do, zurekin bizi, maite zaitut barriro. Zutania hobero, lurronetan luzaro. Zutania
Egunero giltzen naz, da egunero jaixo, laino eri agur esan, eguzkizeri egunon, da nire moduen ondo dakizu, ez dago denborarik, datorrena datorrela ongi etorri. Kontragezan pertsonala, ulertzen saiatzen gara, ez larregi pentsatu ez, bizotzak erabaki deixela, korapioak askatzeko dire, lagaixuz korritzen, errekan gure libre doan moduen, jario askea garela sentitu. Tanta bat baino ez garela sinistu. Egunetik egunera loratu eta simeltzen naz, atzoko motxila guztuz, zamarik barik barriro azten naz, bilatzen maitatzen sufritzen, oraina ulertzen, iragana barkatzen, geroari kasu larrei egin barik. Egunero ikesten dut, egunero astu, kontadora gutxean jarri, urbarri zen negarri, leio barrete beizua zabaldu, da bertatik jauzi egin, izerren neutze jausten dan moduen, jario askea azela sentitu. Tanta bat baino ez garela sinistu. Egunetik egunera loratu eta simeltzen naz, atzeko motxila guztuz, zamarik barik barriro azten naz, bilatzen maitatzen sufritzen, oraina ulertzen, iragana barkatzen, geroari kaso larrei egin barik. Bueno, plazerra, eskerrik asko gaitik, eta amaitzeko. Gure 20. urte horreneko abestize izen zana, 21. garrana izengo da. Konforme? Beraz, kontzertuetan ikusiko gara eta disfruteko. Mila esker danori. Kotxeko gizpilutik ikusten, 20 urte joan dire 20 aste buruten, lekuek ostalak maletak, arazota pozak, kantuek einala bizize, albotik doa. Urten bestek zaratu,
sortute, baina bizotza bizi-bizirik dekogu. Da tripetan kilimak, olatu gainien batzutan, taparrez bestietan, baina irripar bat ez da sekula faltako. Dago batzen garen nien. Katalunia, Galiza, Mexiko, Londres eta Paris. El Ancho, Bela, Puebla, Altsaso, Oiartzun, Asparne, ze txikizetan munduen, da ze txikizegu. Zure herriko kaliek ziur, zapaldute dekoguz, zigur. Diege, egun dien bizi gara, ez iragana ez geroa, da bilusten gara, bihotzez, arropaz batzutan, egun bakoitzazken eguna, bailitzan. Bizotzetik, zurezako, garelako, positibo, ahotsak urratute, atzamarrak bizortute, baina bizotza bizi-bizirik dekogu. Da tripetan kilimak, olatu ganien batzutan, atarrez bestietan, baina irripar bat ez da sekula faltako. Ikusten garen nien, danok batzen garen nien. Eskerrik asko, horrengo arte. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.